Txinari buruzko ikasi duguna kontatuko dizuegu. Txina Asiako ekialdean kokatuta dago. Txinatar zibilizazioa ibai horiaren ertzeetan sortu zen. Ibai honen ertzeetan Loez izeneko lokatxo emankorra sortzen zen. Antzinako txinatarrean hor bertan jartzen zituzten euren baratzak. Txinera Juanjo deitzen da ibai horiari. 2.454 kilometroko luzera dauka. Txinan 300 milioi pertsona daude. Euskal Herrian 3 milioi bizi gara. Grafiko honetan ezberdintasunen ikaragarria ikusten da. Horia da Txile eta berdea da Euskal Herria. Hizkuntza ofiziala. Euskaldun guztiok ez dugu berdin hitz egiten. Araban dut, Bizkaian dut eta Gipuzkoan dut esaten da adibidez. Txinan ere dialekto aldaerak daude. Mandarin aldaera da Txinan hizkuntza ofiziala. Txinako idazkera geografikoa da. Txinako idazkera zibilizazioa. Txinatarrek aperazmatik alkantzapena berekin egin zituzten. Entzela alkantzaren nire. Gaztetik platatzen da zintan pasutan zimaduako mendifikatuena egunerza tximia jatzen eta egunerza leku etxen ditu. Euskarria dira onara da mendifikatuena iruniera eta egunerza metrokoa. Txinako dinastia. Dinastia familia bereko belaunaldiak dira. Hau da enperateri bat ezkutenean gero bere semea izaten zen enperadore berriak, eta gero haran zegoen. Txinan dinastio ugari egon ziren, Egiptoaren garaiatik hogei mendera arte. Txin dinastia izan zen famatuena, dinastirik ezagunena. Egun dago Txin dinastia. Emperadorea, imperioko burua Izuneko agintaria da. Txina hainbat dinastia gobernatu zuten. Qin izan zen famatuena. Txina batu imperioa osatu zutelako. Qin dinastia haren izenetik datortzen zen. Ahora Arresi handia, Mongolia eta barbaroen erasoetatik babesteko eraiki zuten. Qin enperadoreen garaian hasi zen eraikitzen, eta Ming enperadoreen garaian bukatu zen. 6.200 kilometro luzera du, eta 1000 urte inguru txartatu duten. Errakotasun soldadu, 1994 garrain urtean, Txinan terrakotako zeimila soldadu eta euren zaldiak aurkitu zituzten. Benetazko gitzak eta zaldi neurriko eskulturak dira, eta denak desberdinak dira. Gaur egun Xi'an izeneko museoan daude. Ikaro-datza orientatzeko balio den tresna da. Inbat magnetikoa seinalatzen duena. Txinan asmatu zuten papera eta portzelanarekin. Egutegi txinatarra. Egutegi txinatarrako urte batek 12 hilabete ditu. Zikloan 29,5 egunetarakoa da.
Gizakiaren zikloan oinarritzen da hilabete bakoitzak animali bat dauka. Erros, hilabete bakoitzak. Urte bakoitza. Ni txampurra naiz eta beste batzuk ondoa. Eta zuek badakizue zer animali zareten? Eusko nagusia konfusionismo eta budismoa zen. Zinezkera tradizionalarekin nazi ziren. Eguzkia, hilerria, zerua ekologikoa, hain duzleiko azaltzen zuten. Adibidez egozu. Erantzunea, kondaira txinatar batek honela dio. Pizti meltzur bat urte berri bezperan izten zen herrietara eta txinatarrek anakatu eta jan egiten zituzten. Urte asko pasatu dira, baina gaur egun urte berri bezperan etxeetan faroitxoak pizten, zuzirak bota eta paper gorrietan koplak idazten dituzte erantzunea usatzeko. Gintan, txinatarrek uste dute naturan dena amonia eta horrekatuta dago. Hori erakusteko konfusionismeko filosofo batek ginen simbola sortu zuen. Beltza garapetasuna eta zuria zintzotasuna. Baldin badira, gaztetasuna barruan zintzotasuna pur bat dauka eta alderantziz. Hartz panda, txina dute jatorria. Desagertzeko zaurian daude. Ugaztun hauek zeimen ona dute, delunpetan hor ikusten dute. Bakartzeak dira eta guztitan ez daudenean lotan egoten dira. Bakitzen eta ibak induzuzkoak dira, jateko eratzen dira. Egurrezkoak, metalezkoak eta ezurrezkoak dira. Itzurrezkoak erabiltzen dira, ikineko eskoak. Akupuntura, Txinako ohiko medikuntza erabiltzen den sendabidea gorputzaren leku jakinean orakmea sartzean oinarritzen da. Taitxia, osasuntsu egoteko Txinan praktikatzen den artea eta zaitzeko bihar batzuk gogotzeko eta zazilak egoteko egiten dute. Mugimendu dituilan modelak eta lagunak izaten dira. Datza modekoa da, taldean egiten da, eta iren ibera. Txinako barkeetan eguneko edozein orduetan ikusten dira. Hau da, eruak eta gurean taitxia egiten. Eta orain, taitxiko mugimendu batzuk erakutsiko egiten. Eta nola egin azalduko dizu. Horiek margotzen dira. Plastilinarekin dekoratzen dituzu. Kartulinarekin txapela egiten da. Artilearekin prentza egiten duzu eta jantzia onalarekin. Farotzak gasolina batekin egiten da. Noten dituzu 1000 zentimetro. Beheko forma beste kartulina zati batekin. Noten duzu eta grabatzen duzu. Bela hartzen duzu barruan eta grabatzen duzu. Beste gatz kartulina eta ziloarekin grabatzen duzu. Zulaberrizaiak karotxekin apaitzen dituzte kaleak. Lehenengo garaian emakumeak